Masa molarra, sustantzia baten mol batek pisatzen duen kantitatea da. Gaur, moletatik masetara eta masetatik moletara pasatzen ikasiko dugu masa molarra erabiliz. bezala ezagutzen dena. Moletatik masatara pasatzeko bider masa molarra egin behar da. Eta alderantziz, masetatik moletara pasatzeko zati masa molarra. Hau, formula honen bidez egiten da. Izan ere, N molak dira, M masa, gramotan adierazten dena, eta MM masa molarra, gramo moletan adierazten dena. Orduan, formula honen bidez, dakigu moletatik masetara biderketa, eta masetatik moletara zatiketa egin behar dela. Azteko, mola, sustantzia baten oinarrizko kantitatea da. Moletatik atomo edo molekuletara pasatzeko, edo atomo edo molekuletatik moletara pasatzeko, Avogadro zenbakia erabiltzen da. Zein, 6,022, bide 10/43, mol minus bat, bezala ezagutzen da. Moletatik atomo edo molekuletara pasatzeko, bider Avogadro zenbakia egin behar da. Eta alderantziz, atomo edo molekuletatik moletara pasatzeko, zati Avogadro zenbakia egin behar da. Bale, volumen molarra, VM letrarekin adierazten dena, gas mol batean dagoen volumena da. Lehenik, formula honen bidez, moletatik volumenetara eta volumenetatik moletara pasatzera ikasiko dugu. Formula honen bidez, moletatik volumenetara pasatzeko, bider volumen molarra egin beharko litzateke, eta alderantziz, volumenetatik moletara pasatzeko, zati volumen molarra. Orain, jakin behar dugu, orokorrean, gaz batean dagoen volumen molarra beti 22,7 litro direla. Molaritatea, disoluzio batean dauden mol kopuruak dira disolbaturik. Orduan, molaritatearen formula izango litzateke M, molaritatea M maiuskulaz adierazten da, eta honen formula izango litzateke M berdin, NS zati VDS. Non, NS solutu molak diren, eta VDS disoluzio volumena. Beraz, formula honen bidez, molaritatea kalkulatu daiteke. Zenbaki atomikoa, atomoan dauden protoi kopurua da. Kasu honetan, elektroi eta protoi kopurua berdina da atomo neutro batean. Karga 0 delako. Kasu honetan, zenbaki atomikoa Z batez adierazten da. Zer da masa zenbakia? Masa zenbakia nukleoi kopurua da. Hau da, nukleoan dauden azpipartikula kopurua da. Hau da, protoi kopurua eta neutroi kopurua. Kasu honetan, masa zenbakia A batez adierazten da. Eta A, zenbaki atomikoa, hau da, protoi kopurua, gehi, neutroi kopurua izango da. Kasu honetan, elementu bat adierazteko horrela adieraziko genuke. Hau izanez elementua, hau nukleoi kopurua, hau da, masa zenbakia, eta hemen zenbaki atomikoa adieraziz, hau da, protoi edo elektroi kopurua. Kasu honetan esaten da protoi kopurua dela, baina dakigu kantitate berdina dela. Bale. Elementu baten konfigurazio elektronikoa egiteko, beti, hoberena da, Moeller diagrama egitea eta honen bidez egitea konfigurazio elektronikoa. Bale, Moeller diagrama beti horrelakoa izango da, eta behin, batezetik zazpiezera jarriz, bipetik zazpipera jarriz, irudetik seidera jarriz, eta lau F eta bost F jarriz, beti gero konfigurazio elektronikoa, konfigurazio elektronikoaren ordena jakiteko egiten, diagonalak amarraztu behar dira horrela. Beti izango da horrela, diagrama hau. Eta gero, konfigurazio elektronikoa egin alizateko, honen bidez jarraitu behar da, diagonal hauek. Beraz, lehenik batez izango litzateke, gero bi S, gero bi P eta hiru S, gero hiru P eta lau S, gero hiru D, lau P, bost S, lau D, bost P, sei S, lau F, bost D, sei P eta zazpi S, eta azkenik bost F, sei D eta zazpi P izango litzateke konfigurazio elektroniko bat egiteko. Bale, gero jakin beharrezkoa da, zenbaki hauek handiak energia maila adierazten dutela, eta gero, hauek txikiak energia horien azpimailak direla. Baude lau azpimaila desberdin atometan, S, P, D eta F. Eta hauek orbital hauetan, azpimaila hauetan, elektroi kopuru maksimo bat sartzen da, gero konfigurazio elektroniko egiteko erabilko direnak. S orbitaleko elektroi kopuru maksimoa bi dira, gehienez esen bi elektroi sartzen dira. Gero, pen elektroi kopuru maksimoa 6 da. Den, 10 eta F-en 14. Orduan gero konfigurazio elektronikoa egiterakoan
kontuan izan behar dugu elektroi kopuru maksimoak sartzen direnak orbital bakoitzean.